Lehen oso giro polita sortu da. Bai, After estiloan. Bai, publikoak lagunduko digu, lehiakidek lagunduko digute gaur. Sekulako plana jaun Andreok, miluze, astera doa da, eta zure gure lehiakideak. Usuetan dika, Mai eta Beñat, Eneko eta Gaizka. Usuetan dika, bueno, gaur nivela, miluzen. Bai? Hori sumatu dugu. Veteranoen lekua hartuta, usuetan dika Iruñetik, Txantreatik, esaten gabiltz, 9. saioa, asko, Ez genuen espero, bueno, nik genuen espero. Alako biderik hemen. 9. saioa horrek esan nahi duen dika lan asko eginda, orain arte. No, ari gara, baina bueno. Lan asko eginda, 1.900 euro horren ordaina. Momentuz, usue zer, zetan gastatuko duzue, hori gastatu behar da. Momentuz, bueno, inauteritarako seguro. Bai, asko behar da. Karroza prestatzeko. Hortarako bakarrik. Nahiko mozorro merkea gustatzen zaizkit, zorionez, baina, bueno, juerga... Gero finanzatu behar da hori ere. Hori da, bai, ongi. Ba, usuetan dika gure betiko lagunak zederra da nago esatie. Honek betiko lagunek, umetako lagunek, eta miluzen ibilbidea egiten, sorte hon. Ongi etorri. Mai eta Beñat, bigarren ez gurean. Ongi etorri berriz ere, ondo? Ondo. Leku hartuta, erdian goxo-goxo. Sokatiran hartu genuen, ez usteko txo bat edo, aiba, hau altzen. Bai, azkar. Konturatzerako bukatu. Gaurkorako ja lekua hobeto hartuta, kolaboraziko dugu, Mai filosofia irakaslea, Beñat informatikan, Mai umorearen ikerketan asko aritutakoa. Orain arte, miluzen umoreak eman duenari buruz eta hausnarketarik. Ondo, baina gaurko saioak emango du gehiago, ez da? Baita ere? Ez dakit. Hortara gotoz du, Beti, Ez denok. Ni ez, neze. Ni komiko xumea naiz, hori da. Zuen pixka bat gehiago ezagutzea dira, zuen hobien, denbora pasen edo zaletasunen inguruan gadeduta, Mai, esan duzu, gogokoena duzula, esan zenuen maitzat, hemen fitxan, nahi duzu esatenik? Bota? Bere afizioa dio, lasai egotea. Ondo dago, Ondo dago. Ez da erraza, Horregatik zan. Filosofatzen laguntzen du horrek. Bai, siestane bai. Baita ere. Lasai egoteaz gain, besterik? Bueno, mendi buelta batzuk tarteka. Eko bizitza kontemplatiboa orduan, ez da? Bueno, tarteka. Tarteka. Horrela bairu lasai egon, mendira joan. Bai. Tarteka parranda pixka bat egin. Tarteka. Beñat ere parrandan. Aspaldi. Bere, dio, lehen afizioan nituen, orain gutxiago zeditut 3 ume. Baita ere. Oze polito! Bai, mendik agur bat. Noski, nola dute izena edo esan nahiko Bai, Iker Unas eta nere. Bale, nortasun agiriak, ez broma. Bai, pasako eskitzuta, bai, torteian. Badie miluza zaliek, Beñat? Bai. Ze ondo. Ze urte eta? Agina? Zazpiko biskiak. Wow! Eta denbora pasa hori, Eta lauko erregina. Ze bonita txalo, bero, eta sorte hon digote, atazuek. Enekontzat, Gaizka txikitako laguna, betidanik ez duten dagoena, Gaizkak aurretik izango zituen beste lagun batzuk. Zaraustarrak, aitxe semiek, Gaizka. Ze ondo, ze moduz? Ondo, urduri xamar, baina ondo. Bueno, normala. Bai, urduri nago. Hala ere, hasiera izaten da txarrena diferentziz. Besteekin egin duzu brainstorming hasi aurretik, coaching apur bat. Hasieri pasatuta, gero hau oso ondo doalako. Eneko arkitektura ikasten? Bai, ja 3. mailan, osake, bueno. Falta ira beste? Beste 2. Bueno, ondo. Ostera jetxita dago orain. Bai. Nahikoa. Gaizka irakasle? Irakaslea eta traineruko patroia. Epa! Aiba! Hori ere kargua baita. Bai, irakasle baina urte gehiago dara matzat. Ba, irakasle non zauz? Tolosan herriki den. Esan didalako nek, hau Tolosan dau, Tolosan dau irakasle. Arraun egiten 30 urte arraunien. Bai, olakon bat. Ondo, eneko ibili eta zeue bai, arraunien eta? Bai, 7 urteran, baina aurreko urtean ja lagata. Aita patroi izan zenuen? Bai. Eta? Estropa paremat, bueno, etxean ja nabaritze, nola zorrotza izatea, osake. Etxean patroi da, deskonektatzera joan, eta han ere aita patroi, jode. Bai, zeo zerrengo da hemen, konexinore mategongo da bizeko atera miluze detorteko. Bai. Noren ideia izan da? Nik animatu nun beha, baina, bueno, etorri zaita. Ba, eneko, zer erantzunkizun? Aita karriona eta nahi zer gertatzen. Baina bera izan da patroi hemen ere eta... Espero ez beak ondo itia. Ja, ba. Ondo, mutilek ongia etorri eta zerte honon. Eskerrik asko. Patroia hemen bat eta bagarra momentuz, Zakua. Wow. Nagusi, gaur, jokoan ditugu, 68.000 eta 600 euro. Eta! Hau guztia irabazita, txanterrean eta ipatu duzu eta, hau irabazita, ederra juergi,
Oso eder. Juergi, Markineko gure publikoa! Opa, zuek! Lea Artibai, ikastetxetik. Apa, Markine. Sakua irabazi eta gastatu arte eskusetxera. Ondo. Jolastoko dugu horretara? Vale. Eta dano batera. Markina errape bai, Bai, Sakue banatu gaur eta eskusetxera gastatu arte. Bale? Ados. Bai. Bale, listo, plana daukagu. Ondo. Irabazi. Endika, sakua, irabazi baten batek. Hasi egingo gora. Puntu egiltzeko arrasto gure lehenengo proba, prest eta lehenengo arrasto begeri da. Europako ibaiak ezagutzen dituzte. Amuarraina. Urrunez. Izokinak. Bueno. Beste txo bat? Aingirak. Finetan finenak dira. Angulak. Gaizka, jarri! Austarri, eskerrak. 80 puntu. Oso ondo. Sakua irabaziz gero angula batzu bidali. Zarautzera. Bai. Magi Beñat, bigarren taula eta lehenengo arrastoa. Europan, 1007 baino gehiago daude. Mendiak. Zerbait? Urrunez, Beñat? Neko gaizka? Bailarak. Urtegiak. Ez duzu hirian bertan aurkituko. Arrasta ona. Kobazuloak. Glaziarrak. Usu endika, Basoak. Ari gara, Gerturatzen. Euskaldunoi dezente gustatzen zaigu. Tontorrak. Eskiestazioak. Oso ondo! Hau da maila, hau, Wow, oso ondo! 80 puntu. Eneko gaizka Zarauzarrentzat. Gaizka hurbiltzen egon zaralako une oro, Bai, eta bai, ingile bai, horrek bai, min bai. eman digulako bigatzean be bai. Bale, hirugarren taula, lehenengo arrastoa. Betetzea gustatzen zaigu. Sabela. Aingirekin, hau dela. Urtea. Opitza bat. Edalontziak. Bakarrik edo lagunekin egin daiteke. Potia. Potea jarri. Zakit. Itza. Afaltzea. Urtarrilean asko egiten dira. Opariak. Promesa. Aupa! Oso ondo. 80 puntu gehiago guxu endikatuentzat. Wow! Ez dago inor barkatzeko gaur hemen, Puntu gozez Mai eta Beñat bereziki. Guxu endika, imitzi batzuk egingo dizkiegu, puntuak emateko, guazen ba, bitalde hartu lekua. Bagoitza berean, denbora. Guazen ba. Jubilatua. Oso ondo. Bikain. Txistularia. Eskailerak. Barra. Dantaria. mekanikoak, Eskailerak. Ez. Mendiak. Ez. Motocrossa. Ez. Muñoak. Olatuak. Bai. Itsasoa. Ados, Bai. itxasoa bai. Urpekaria. Bai. Buzoa. Urpekaria ondo dago, Bai, ontzi urpekaria, bai. Hirugarrena, Eskalatzailea. Turista. Ez. Mendizalea. Bai. Motxila. Xerpak. Xerpa eta Mendia mendizalea. egoten ari dena eta xerpa. Tontorra. Bai, mendizalea alpinista oso ondo hartulekue. Bai, bai, bai. baina hor, nire ados, 20 segundo falta dira ez ontzat eman oraindik, eta Bai, zukutu mendizalea zuen eta alumnak. alpinista bardina da? Bai. Bai, eta ja Beñat, bueno, eskontzan erramua botatzen duena, alpinistarekin bendira doana, xerparekin, Oso ondo. oso ondo. 70 puntu! Bueno, kaso horretan, izan ziren jubilatu bat edo Mai, lasai egotea gustatzen zaio. Beñat eta biok hartu lekua. Eneko gaizka, estrenekoz, mintziotan asmatzen orain. Ia zer dakarren, denbora. Ez ez munar. Zulenegoa. Itxatu ondo, Eta hasi? Petanka. Boloak. Bolaria. Boloak. Bai, bai. Bola jokoa, bai ondo. Bai. Jokoa. Hegaztia.
Bai? Kailua. Oso ondo. Eta hirugarrena? Gidaria. Istripua. Ez, gidaria eta ertzaina isuna jartzen. Ez da ertzaina? Ertzaina ez beste bat. Udaltzaina. Hori bai. Vale, oso ondo. Izan dut atzo bertan tiki-tiki bat. Bai, Bilboko udaltzain batekin. Eta? Tiki-tiki esan nahi duzu... Ba, telebistan agertzen nahiela, eta edo zer esan aldotela. Bai, Oso ondo dana, Bueno, oso ondo. Baina, urrengorako egia da, ñabardurak, interpretazioan udaltzain edo ertzain, nabaritu nahi izan dugu horra aldea, baina... Oso ondo, 70 punto, batzuek. Bai, sei. Venga. Eneko gaizka, imintzio batzuk? Venga. Hartu lekua. Uxu hendika bestaldean. Eta jazartu gazen, Denbora. Ikusi eta lanak banatu. Kamiseta. Txuria, bufanda. Bai. Bikain. Jan. Jateko zerbait? Barra txuria. Zarata barik bai. Diskotekan Barrandan norbait dagoena, eta diskotekan eta barran dagoena. segurata. Dantzan dagoena eta barran Bai, eta dagoena. zer Segurata da, joder, barkatu. Eta zer Eta zer egin pasatzen da? duen? Seguratak Seguratek kanpora botatzen du diskotekatik parrandazalea. norbait. Oso ondo! Claro. Oso imintzio ganazan haitzentzat. Bai, atezaina. Bai, gaizak, eneko hartu dut da aire. Epa. Oso gustora egin du, Eta hori, Zai asko kosta, Ja, gaizka nerviak enduta, ja, Bai, ba. performance eta gero. 70 hau pazuek. Eroglifikoen txanda, imintziak eta gero, imintziak bikaina ikusi eta Bai. gero. Ba besterren beste itxaroten dugu eroglifikoi dagokienez. Uxu hendik azebek hasiko zarete eredu emoten. Saiatuko gara. Ala, ia bat. Lehenengoa denpara. Festa handia da. Dango, ez. Dan baderantzunan zari. Go, Ez? mi, Ez? Fandangoa. Ez? dan, Zer da? goma. Borra goma. Bai? Borra, danborra, Damorra da. Bai. Danborra da. Bai. Kasu honetan, borra goma. Gomarik ez, borra behar genuen. Eta dan, Durango kazokan dan, borra eta da. Barriro, oso ondo. Ze tentazio horrelako borragoma bat eta kozka egiteko gogoa, bakarra naiz? Bai, ni ez. Ez. Igual begiratu gara daukat hori. Apurtu da boligrafu sartu bai, bai. Ni kozka. Bai, Etxean gozea pasatako gara eta... Polboroi esan. Bale. Otzaratik geratzen zaizkizu batzuk? Bai, geratzen Vale. dira. Geratzen dira. Oso ondo, aurton polboroi asko, jaso ditugu. Gehitxo, aukera. Uxu hendik. Angula gutxi. Dagokionari. Bigarren eroglifikoa denpora. Telebistan eman dute albistearen... Hau, Bai, aura? Ez. Hau, Aurkezpena, ez. Listo. Aurrerapena. Aurrerapena. oso ondo. Urrearekin azten gara, hau zeinua, aura doa, urrera doa, hau urrera, eta pen, deitzen dio boligrafoari Charlesek, inglesez hitz egiten duelako, eta aurrera, pen, bikain. Urrezko ariketa, 100 puntu, bikote! Mai Beñat, erogliok krisiarekin jarraitzen du. Zebek ordainduko duzu, bakizu hau. Bai? Eroglifikoa aurre egiteko prest? Bai. Lehenengoa denpora. Pasatu dirua, Ko, bai, tua, kotu, kontura. kontu baderantzun nuzari. Koko, Bai? tukoko, Kontu, kontuko, rontea. Kontuko rontea? Pasatu dirua kontuko rontera. Rontera. oso ondo. Zesan dut. Koko erdiako irakurtzen dugu. Kontuko, ronda, Harry Potterreko pertsonaia. Ron Weasley. Baina, tera, doanez, ronjakin baripe kontukon, Bai. rontera. Oso ondo. Peñataztia transferentzia nazioartekoa egitean. To con. Pasa dirua to con, to the con to current. Bigarren eroglifikoa denpora. Miluze ikusten dut, Argi, olen, zero, olen, zero. zero. Gauero. Egunero. Ondo zabiltzie, argi ez, besti zer da?
olen 0, Zero. kriseilu. Bale, 0. Eta zer? 0 zein. 0 itzalita. Bestera batera. 0 ilunduta. Alrez? 0 ilunduta 0. Ilun zero. Bai, bale. Ilunduta 0. Hemen batek asmatzi argi eta olen 0 eta, bueno, merezitakoa izan dalako. Argia daukana olen da eta ilun dagoena 0, orduen ilun 0. Bikain. Zuen zait, ilun 0, Olen 0 gotikoa. Ilun 0. Kontuz nirekin. Egun puntu, zondo. Ilun 0. Aurrak, jaten ditu. Eneko eta gaizka, izer ditan, bestienak ikusita? Apurbet? Bueno. Persioa. Zorteon, lehenengo dator, denpora. Zakua eraman du, zer da? Lupa. Ez. Lopean, o anlope, Ez? Opel, Lepoa. lepoan, Lepoan, baderantzuna ezati? Zer irakurtzen? Arra. lepoan hartuta. Bai. Oso no. Wow! Opelen ikurra eta izpiluan alderantziz irakurtzen dugu. Lepo, orduen, handago, lepoan, eta arra, akenduta ar, eta batuta, barik ez tuta bai, lepoan hartuta, bikain. Lemiziko egin da, zailena. Bai. Wow! Segi aurrera, bigarrena, denpora. Onartuta, hori da. Zergatik joan ote da? Kar, Ez, argi, bai? argindarra. Oso ondo. Carlos edo Argiñano. Argiñano kasu honetan oso ondo, erdia argi eta argin horretan, ikusten dugu, de eta arra, argindarra, oso ondo? Bikain. Kategoria. No. Ez dakit Carlos Argiñano imitatzen, ni dakit Angel Alkain imitatzen Carlos Argiñano imitatzen duenean. Eta? Ilaski Serrano. Hola egiten zuen, Angelek. Ai, kategoria gaz, boro bilo. Txalo bat Angel Alkain. Txalo bat Angel Lintz! Ikusten badau! Oso ona. Eta Peño Irizarri beste bat, zazpikitxo bat bidali baitigu, Bilboko Max Centerren izan da bera, erosketa batzuk edo egiten, eta bertan, berriz ere, ordutegiak, noiz dago hau zabalik, datak, kartelak dio, larun bata, 2 de abendua. Alegia esan dute, bueno, bietara jarri, ez, egingo dugu fusio moduko bat, hori izan bada kontua, Euskaldunok garaile, kasu honetan, ze larun bata, 2 eta abendua errespetatu dituzte, orduan, haupa Max Center. Hala ba. Segi horta. Hala ba, haupa. Vale, guai, Vale. Larun bata abenduak 2 jarri eta kito. Bueno, bai. Markinarrak abesteko desiatzen, Miluzeko eskua datorreta. Desiatzen, horren beste? Aitortu behar dut, ilaski lehen jabetu naiz, entxeguak eta bat eta beste, eta ze hau entxeatu egiten da. Ez gara hemen ari... Benetan? Zuetzara etortzen baina, ez broma. Ari ginen hemen, probak eta egiten, hasi da abesten Uxue. Ez. Eta oso ondo abestu du. Eta pixka bat entzungo bagenu. Hau da, nuena nahi gertatzea, eta hartzu naiz berandu esan dudanean. Ze, ni zaitu agatu naiz. Abestuko dugu? Baina nik elkarrekin behar dut laguntza. Koroekin beharko ditut, ez? Bueno, zuek baju, eta bera, solista bera da. Zuek abez batza, eta bera solista. 2, 1, 2, eta 3. Mi luzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Haupa, berbetan behoza hotz palitxako. Bai, oso ondo dugu, Ondo. Orain, lastima mendik aurrera platora etorrita, ez dutela ezer egingo ja badezpa da, lehiakidek. Nik ez dut ezer erakutsi nahi badezpa da. Nik ez dut jotzen instrumento erik eta... Bestu oso ondo. Ia eskua ere askatzen dugun. Uxu bendika, lehenbiziko hau. Gauak kanpinean. Ze asmatu zen lehenago? Eskanerra, wifia, walkmana edo Rubik kuboa. Rubik kuboa. Rebotea. Walkmana. Eskanerra. Guau. Zondo. Batzuk azteko. Eta aurrera, txantrea. Zati horretan,
Zenbat kolpe jo behar dizkiogu danborrari, 2, 3, 4 edo 5. 3. Oso ondo. Kanauza. Oso ona. Oso ondo. Eta bar. Bai, kendu, ze unkitu egingo gara bestela, eta ez da hori ere kontua. Aurrera Uxue Endika. Zer kendu dugu argazkitik? Hauntza, kometa, harria edo globoak. Edo zer kendu genezake, beraz. Globoak. Oso ondo. Oh. Segi ba. Orokorrean, zenbat titiburu izaten ditu behiaren errapeak? 3, 4, 5 edo 6? Lau. Oso ondo. Ondo. Aritu zara ere, segula gesten eta? Bai, uste bai. Esperientzia da, Bueno, aztu baina, baina esperientzia polita. Orainik askatzeko ez gaude noski. Eta galdera dio, zeren publizitatea egiteko erabili da musika hau? Autoa, arropa, janaria, perfumea, ze saltzeko? Autoa. Perfumea. Oso ondo. Ba, gero gainetik jarria hots bat frantsesez eta... Bada gauze bat, perfumien iragarkizek? Haze generoa hori, Ez dago harrapazerik, Bai, gustata, aztenatak super surrealista, oso politxek, estetikoki. Kinuak eta oso ondo. Bueno, askatu egingo dugu, Maiu Beñat? Kanpineko gauak edo gauak kanpinean. Probatu nahi zuen? Ez. Aurrera ba, Uxue Endika. Ze lore da argazkikoa? Begonia, petunia, anemona edo hiazintoa? Begonia. Petunia. Ni pa Dios. Jacintoa. Anemona, hori ere bada. Kasi dugu zerbait. Ze disiplinatan gailendu zen batez ere, Molière, artista frantsesa, antzerkian, poesian, kazetaritzan edo, eleberri gintzen. Eleberrian. Antzerkia. Oso ondo, eskenatokian hilzan hau. Bai. Hau da kolor hori dune. Zango nuke? Buruz nabil, zango nuke eskenatokian hilzan hau. Zuek oso erne, Bai? Probatzeko aukera dago? Bai. Nahi duzunean? Orduak pasatzen genituen izar uxoak ikusi, nahian, itxoine, uxoak ikisekin bai, ezta? Uxoak. Bai. Hori. Eta goen fijo ez. Bai? Bai. Bai. Oso zorrotz, Izar uxo! Ixa eta guzti bai. Izar uxo! Komo dina zuentzat? Oso ondo? Ondo. Maile galdetzen da gana super urduri. Uxoa, oso ondo. Bigarren eskua, zegoena izango da? Gurasoen legea, honela dino. Nola esaten zaio, txortan egitari lasarte horian? Larrean galdu, larrea aurkitu, larrean larru, larrean narru. Larrean galdu. Larrean narru. Aukera dana konak, Larrean, gero azkura eta... Bestie. Larrea aurkitu. Oso ondo. Batzuk galdu egin dira. Beñat poetiku hau. Bai, ez da. Galdu, ja. Larrea artean. Ondo. Ba... musika hau telebistako iragarki batean. Perfumea, arropa, autoa, txampua. Arropa. Perfumea. Gaizka. Emakumea zaldi gainean ateatzea. Hola. Eta hots bat frantsesez? Ez dakit. Ba, Magi Beñat, ez galdera bat zuentzat.
Zein da, batez beste, erle erreginaren bizi itxaropena? Hilabete, 6 hilabete, 3 urte, 10 urte. Zuk. 6 hilabete. Errebatea, eneko gaizka. 3 urte. Guau, oso ondo dago, Erregina pare. Oso ondo? Ondo bizi dira hauek. Batzuk. Mai Beñat. Bizkanaka. Zein udalerriren izena darama martxa honen izenburuak? Donostia, Deba, Azpeitia, Añorga. Deba. Ondo. Erre. Urtatez guta tamborra dan, Beñat? Ba, gertuko. Ondo. Zara urruti biltzen. Zein kirol ez da praktikatzen pentatloi modernoan? Eskrima, tiro olimpikoa, igeriketa, txirrindularitza. Esgrima. Igeriketa. Errebatea. Tiro olimpikoa. Ba, txirrindularitza. B, agertu da. Entzun Mai Beñat. Zenbat aldiz, entzun dugu, badaki hitza Olegin Ziarteren kantuan. Zatitxu honetan, 4, 5, 6, 7. Zazpi. Ez da 7. 6. Oso ondo. Errebotean erne, Arau zarrak ondo. Ez du askatuko, ez da? Eneko gaizka? Ez. Zein da, Mai Beñat? Janus Lester abeslariaren izena. Jokin, Janus, Julen, Jon? Jokin. Oso ondo. Jokin Binatxo. G. Askatuko dugu, Ia ba. Goxokiak asteburuan eta igandetan bakarrik. Ixarekin, Bai. Ez da zuzena ba? Zein da argazkiko frutaren izena? Guayaba, pitaia, litxia, karambola. Pitaia. Oso gozoa fruta, zuen momentua bezalaxe. Mai Beñat. Banoa, Venga, Gozokiak asteburuan eta igandeetan bakarrik. Ixa gabe. Bai, bai. Ese gaz da. Haze goxokia, bigarren komodina. Ondo. Gozokia bada, gozokia da. Ondo egin berba. Vale, haupa, Mai Beñat oso da. Zio bestena, jaizekau. Eneko gaizka, zuek ondo? Bai, bueno. Bueno, espero, Hau zuen eskua ba? Udalekuetan. Udalekuetan. Bai, kanpinalen, udalekoak orain. Zenbat kolperekin jarraitzen du? Hau dekau! Abestiak zati honetan. Bat, 2, 4. 4. Bi. Pun, bat eta 2. Ondo, ondo. Zalea zarete, tamorra eta? Batez. Euskarak onak, ni behintzat. Euskara, pixkat urruti Ez gelitzen. duzu sinesten tamorra eta. Sinisten da morradan. Eneko gaizka! Zerekin egiten du muga Sierra Leonak iparraldetik. Bolikosta, Liberia, Gineako Errepublika edo Angolarekin. Iparraldetik esan ezu. Iparraldetik. Sierra Leonak. Bolikostakin. Errotea. Liberiarekin. Gineako Errepublika. Guau. Bai. R.
publikoz. Guk ere bagenekien, begiratuta. Non atera da argazkia? Getarian, Ondarroan, Orion, Hondarribian. Hondarribia. Oso ondo. Antxe utziko du gaizkak, zakuarekin ordaindutako jatea. Bai. Ez arautzen bertan, ez da? Molla txikila da. Bai, egia da. Marea jetxitakoan eta... Nikolan. Segi balanean orduan. Nola esaten da alua, Aramaion, alukina, turtukina, larlakina edo pozakina? Edo potxokina. Baita ere, Claro. asko. Pozakina. Pozakina. Oda poza. Alaimo, horretik. Larlakina. Hau da larla. Bai, hori da. Moztu larla hori, bestea? Turtukina. Turtukina daba. Oso ondo. Kan. Ene, Espaineko, Ibilian, galtzen bada Mendebal edo ekian, besarkatuko gara Zehitz ezkutatu dugu Esnebeltzaren kantuan, helmuga, bidea, hegoa edo iparra. Helmuga. Bidea. Iparra. Ibilian, iparra galtzen bada Iparra galdu. Mendebal edo ekian, besarkatuko gara Teletra agertu da. Maili Beñat, askatu? Ez. Ez. Ezin baduzu tofurik jan, zeri diozu alergia? Txiari, soiari, kinoari edo oloari? Aiba. Zerekin egiten da, alegia? Sojari. Oso ondo. Ah, Udalekuetan gabiltza. Otordu oro abesten omen da. Udalekuetan, hemen dagoena. Eneko gaizka, probatu nahi? Bai. Goazen denok batera, poz-pozik afaltzera. Udalekutan? Eta Txarra, etxea. ez? Oso no! Pozik! Afaltzeko komodina, zuentzat! Ondo. Afaltzeko. markagailuak bero gauzak miluzen. 510 puntu Iruñan, komodinik ez? 382 komodin. Oiartzun Orion, Zarautz, 430 eta komodina. Zer nahiago duzu komodina edo puntuak? Ez da izaten aukera erreza, komodina beti laguntzen du, baina puntu. Pilaketak bebai, usu hendika. Lehenengo errondan, desegin ziren taldeak. Nahi ditugu. Ubi, Oasis, The Smiths, Rem, Daft Punk, Genesis, Rolling Stones, Police, The Police, Dire Straits, Arcade Fire, Rage Against the Machine. Oso ezagunak, batzuk desegin da. 94an desegina. Oasis. Gallagher, anaiak elkarri mokoka. Daft Punk. Duela... 2 urte? 2 urte bai. Usi bendika? Erratu bai. Dire Straits. 95ean banatu zen taldea. Gero bakarlari. Komodina. Komodina erabiliko dugu. Errondan jarraitu alizateko erantzun zuzen bat, trukean. Rage Against the Machine. Eneko eta gaizka. Ubi. Hirurogeita hamaseian hasi, eta oraindik ere jarraitu. Ez dute iragarri, desegin direla. Usu bendika? Genesis. Osondo, Phil Collins aritu zen gero, bakarlari. Maili Beñat, bitabi. Bat esango dago. Arcade Fire. Venga, Arcade Fire. 2001an hasi eta hauek ere... Bedeka laifen ongo, Hori da? Bueno, badauka hor taldiek movida bat bai, Usu bendika? Rem.
2011 urtean banatua. 70 puntu, planto egiteko aukera edo satu egingo dugu. Planto. 70 puntu zuena dira. The Rolling Stones da, desein ezten bestea. The Smiths eta Morrissey gero bakarra libe bai. Bale, Mai Beñat, bigarren errondan, Meryl Streep agertzen da. Titanic, Big Little Lies, Mamma Mia, The Post, Florence Foster Jenkins, Jurassic Park bat, Julia, o Darling, Manhattan, Andretxoak, burdinazko dama. Mamma Mia. Musikal ezaguna. Meryl Streep, ze pelikulatan? Burdinezko dama. Oskarra jaso zuen. Margarita Txarrona egiten, oso pelikuli politzea. Usu handika? Andretxoak. Greta Gerwig zuzendua. Mai Beñat. Julie eta Julia. 2009ko filma. Eneko Gaizka. Big Little Lies. Telesaila. Usu eta handika? Manhattan. Woody Allenek zuzendutako filma. Venga, The Post. Ondo, Komodina. komodina, erabiltzeko momentua. Gale aguas. Florence Foster Jenkins. 150 puntu zarautzera. Eta, hirugarren erronda. Eneko Gaizka, Raimundo Sarriegiren abestiak dira. Herriko seme, San Sebastian Martxa, Polka, Irillarena, Erreminarena, Begi urdin bat, Oilar zaldiaren konpartxa, Danborra bihotzarena, Diana, Audekau, Tatiago. San Sebastian Martxa. Ezagunena. Irillarena. Tatiago. 1882ko abestia. Diana. Ezimesteko bat, hau ere. Herriko seme. Inventame berda, bueno. Asmatu, bota, Bai. Oilartzaldiaren konpartxa. Eneko eta Gaizka, Begi urdin bat. oso ondo, hiru akats eta erantzun zuzen bakarra. Danborra bihotzarena. Jupiter John taldearen abesti bada hori. Mai Beñat, Komodina. komodina erabileko dugu. Eta komodinak Polka Dakar. 150 puntu. Asko hurbildu gara, baina beharrezkoa. Ez da izan, markagailuak 580 puntu Iruñean, 580 Oiartzun Orion, 580 Zarautzen. Hau da, hau, Mai eta Beñat. Zeiru talde, esan du, Egia zeiru esan. talde, Txalo gero bat iruei, berriz ere. lehiak eta erra ikusi duen. Oso fin denak ere. Bate jomarra daukala etxera eta zehartuko dugu filosofia pizka batekin hau. Bai. Zer moduzko esperientzia izan da, Mai? Ez, ona. Ondo, Ona. Bai. Bai. Txukun. Talde, txukun eta ez. Oso Lanago ondo. oso ondo egin da. Bai. Pena, akaso, final bat jokatu gabe edo, joango garela. Bueno, galdu gabere ba, alagoaz ez da. Baita ere, ez da? Zer filosofia, beti alde positiboa ikustearena, eta, bueno, aurrerantzean, ikaslei ere, aipatu, miluza ikusi gauetan, gore agertu gara, datozela beste batzuk, eta jarraituko dugu. Gure Humorren aldetik mugak eskerrak esploratzen, emon, eta... bai, eta gure aldetik eskerrak emon, Mai Beñat, animatiarren, hemen lankide eta irakasle eta ez da izaten batzutan, iguazten telebistara, hemen txezauzi, eta esan, zei atorrak izan zarien, eskerrik asko, torziarren. Apa, bikote! Azte zailkapen fasea ikusi dugun, Indarrak parekatuta oso. Uxu bendika, aurrera egin dugu, beste behin. Bai. Larri, baina. Larri, baina. Larri, Eneko Gaizka itasemeak Zarauztik gaur iritsi. Eta barrura. Konforme egoteko moduan gara. Ja bintzat itxura bat eman Bai, ez dut, da? ondo. Ondo.
oriotar baten aurrean, hor badago alako zera simboliko bat ere, ez da? Erdi oriotarrak ebagea, bai. Aita oriotarra, ez. Ze ondo, maitasun mezuak orduan. Diplomazia orain alde batera utzita, zuek iritsi berrienak, puntuz berdinduta sailkatu baizarete, iritsi berriak erantzuten hasiko direnak. Eneko eta Gaizka. Privilegio barik. Hori da. Aurrera ba, hartu lekua, sokatira dagoaz. Zeri diozu beldurra, tetrafobia baduzu. Arpegiari. Lau zenbakiari, ze lurraldetan dago, Sara udalerria. Lapurdin. Zuzen. Ze klima mota du Kostarrikak. Tropikala. Bai. Bukatu esaera zarra, azeriak isatxa, Paso. luze. Nola du izena Jon Maiak eta Silvio Rodríguezek elkarrekin abesten duten kantuak. Paso. Nostalgia, zein da 2023an munduan gehien bisitatu den herrialdea. Frantzia. Zuzen. Zein hilabetetan hasten da udazkena. Irailean. Bai. Ze garraio hartuko duzu Glasgowtik Bilbora azkarren joateko. Hegazkina. Bai. Zenbat erpin ditu ikosaedroak. 20. 12. Ze emanez baloratzen ditu Michelin gidak jatetxeak. Izarrak. Ze kirol praktikatzen du Sara Alonso Donostiar Gazteak. Igeriketa? Mendilazterketak. Ze eskualdetako albisteak irakurriko dituzu Goiena aldizkaria irakurtzen ari bazara. Goiorrikoak. Debagoienakoak, zuriz eta berdeaz gain beste zein kolore du Bulgariako banderak. Gorria. Bai. Zenbat O daude kokoriko hitzean. 3. Bai. Ze lanekin irabazi zuen Eider Rodríguezek Euskadi Literatur Saria 2018an. Paso. Bihotz handia egia, jarraitua bestia kalian gora, kalian bera, kalian gora. Zezena. Bai. Epa. Ze talderena da 2022ko Hala ere diskoa. Paso. Willis Drummondena, Salvadorren aburuz, herria da gorputza, hizkuntza. Bihotza. Bai. Euskal Herriko ze saskibaloi taldetako jokalariei esaten zaie beltzezko gizonak. Bilbao Basket. Bai. Zein da Estoniako hiriburua? Sarajevo. Tallin. Zein herritan dago Cristobal Valentziaga museoa? Gagetarian. Bai. Zer da zuretzat, zure alabaren senarra? Suilea. Bai. Zein da munduan zubi gehien dituen hiria? Glasgow. Hamburgo. Nola dute izena pirritzen seme alaba bikiek? Kikita Lolo. Pupu eta Lore, ze herritan jokatu da lehen Women Winter Series zesta txapelketa? Gernikan. Durangon, ze koloretako hortzak izan ditu aur jaio berriak? Txuriak. Ez du hortzik? Oh! Txupa! Salbuespena dauz, gure kolega bat hortz batekin gara. Jaio zen, Eta 6 kilo gatzenetan. Fuerte, Ez dute. Espaldiko partez, ez dakigu zer den agurra zati esokatiran zuei. Uxulen dika. Beti ezin da. Bai, baina oso ondo, azken programatan, gaur be bai, baina finalik ez. Urrengo miluzen indartxu zebek ikusteko, gogoz. Oso ondo, egongo gara dupe. Hau pastuek! Guau, zein dar! Nobedadeak hemen, gure parean, esaera zarrak dio ogi gogorrari agin. Zorrotza. Saiatu dira, txantrearrak, aginak zorrozten. Guztan etza igualtza baina. Bai, ez da, ogia, ondo gogortu da etorri da Zarauzik, Eneko Gaizka, lehenbiziko saioa. Eta lehenbiziko finala, ez da estadistika txarra, baterik bat, momentuz. Galderatxu bat aldatu egin? Eta bi, eta... Dirutxu ez lan banatu behar da, Eneko 50 edo Enekok dako, ez dakit, 1000 arte edo 2000 arte edo zelan banatu bide hau? Bueno, ez te bezer hitzein. Ondo, Ez genekin hone iritsiko gineanikan ere, beraz, bueno. Segulako alitzateke, gaur iritsi, eta zegoa irabaztea. Ja, nauzia iditzen hasiko naiz. Bai, Olaratxo batian igual, hola, Enaiz zabozara hilabeten Hoxe. Inauten eta makarrik. Inauten ja urun urtekoak ere ez igual. Erretiroaren aurrera pentso baterako, bai, ematen du honek, Erne, gaur jokoan ditugu, 68.600 euro. Lan asko egin behar da horretarako. Eta lanak izan dituzte gaur, horregatik aipamen merezia, autobusean, segulako odisea, gora eta bera, galduta ere ibili dira. Baina iritsi dira Markinarrak Leaktiba ikastetxetik. Nahiko presaka. Markine lekoa. Dragonkan morun aipatu da. Momentu batean. Hemen txagauz. Bai. Ondo.
Bizirik, hori. Lan asko, 78.000 euro izateko, hori horrela da. Lan asko gurekin bat egiteko, atara, aplikazio telefonoen. Hori erraza. Bai, batzuntza lan handia da. Bai, hori ere. Asmatzi eta lehenenguek izatit hori dana. Azkarrenak saria, eneko gaizka. Txakurrik badako zei etxian? Ez da eukitzeko asmoik ere. Kanturik bez. Ez da. Eukitzeko asmorik bez, ez da? Ba, eneko gaizka? Sorte hon? Bai. Jatorri, Europarreko txakur arrazak dira. Demora. Dalmaziarra. Bai. Artzain txakur australiarra. Arzaguak. Mudi. Pomeraniarra. Kuri. Labrador Retriever. Labrador, Kanadadek. Kanitxea. Zaldik. Saluki. San Bernardoa. Hori baietz. Basenji. Ez, hori Afrika. Egiaztatu egingo dugu. Akats bakarra. Venga, iguaten. Saluki. Ba, azauak. Biakatz. Venga, fueratzea. Edo hauetako mati igual ez da. Kuri, venga, berrusua dan. Biakatz. Ja, aldatu da. Ez que, ez da arrastegan, igual gola ustiare beto, Akats bakarra. Tema gehiago barru. Momentu honetan, 11koan. Zer? 78.600 euro jokoan. Horretarako 11koa asmatu beharko Eman dut. bota, venga. Basenji azkar. Baina. Bukara hori zauna egiten. Ez dela zindia. Eneko eta gaizka. Amaikakoa. Kokatuta urrezko galdera. Beethoven eta Pongo filmetako izarrak arraza hauetakoak dira, denbora. Bat San Bernardoa. Eta bestia ez da arrasteko. Ezaguna itartika. Filmetan ze ikusi ohi dugu. Baldakin da. Dalmata, venga. Azken segunduak. Pelikolatan baldin bada. Dalmaziarra. Europarra. Zuzena da? Jatorriz, Kroaziarra. Mudi eta Pomeraniarra baiezkoan jarri ditugu. Zuzena da? Mudi, Hungariar jatorriko artzain txakur arraza. Eta Pomeraniarra berriz, Spitz familiako arraza alemaniarra. Kanitxe Europarra, bai? Kanitxe bat nitxekan entzun omentzen behin, zarautzen. Alemania eta Frantziako urtxakur arraza. San Bernardoa, Europarra, bai? Alpetako txakurra. Labrador Retrieverra. Ez. Kanada, Labrador, Kanadako peninsula bat ustea da. Ez ezko eremua zuzena da? Doa beltza, Ternuan du jatorria. Azaguak. Ez. Zuzena da? Txakur Afrikarra hau.
Merkuri. Ezezko eremuan. Polinesiarra baita. Saluki. Ezezkoan. Jatorri pertsiarra honek. Australiana, emarantzien Europatik. Artzain, txakur, australiarra. Zer, gaizka? Zetesi darabilgu. Bueno, inglesak eramango zuten Australiara, Europatik. Ezezko eremuan zuzena da? Oker gaizka, guk Euskaldunok eraman genuen. Guk! Pirineo inguruko txakurra, eta hartzen Euskaldunek estatu batutara eta Australiara eraman zutena. Hori zen egin beharreko aldaketa alegia, Basenji ere aldatu dugu. Besteak aldatzen egon zaretelako. Jatorri afrikarrekoa da. Aipatzen deu, behar bada Europara izena, bai. Oso ariketa ona, 225 euro. Eta zaila jartezue. Ba, eskerrak. 225 euro. Zeuentzat, eneko eta gaizka. 1000 euro irabazteko aukera, urrezko galderaren erantzun zuzena eskuratuta. Beethoven eta Pongo filmetako izarrak arrasta hauetakoak dira. San Bernardoa dela diegu bat, zuzena da? Beethoven filmetako txakur protagonista, bai, San Bernardoa. Ze politxe. Galanta, San Bernardo handibet. Dalmaziarra. Pongo, filmeko protagonista. 225 aldatu 1000 euro gaitxik. Ondo? Oso ondo. 1000 eurorekin zarautzera joan? Lehenbiziko egunean. Fundatorri askotan gaina. No, peajea dago, ero, Bertanitez. Aita semeak tabernan daude eta miluzen. Peajean lanin izan dudu, orduan txartela euki izan du. Opa! Bagero pasa. Ere irabazi 1000 euro eta... Baita ere. Baita. 1000 euro jokoan urrezko galderaren erantzun zuzena eskuratzen badugu. Dalmaziarra zuzena da. Bikai! Eunda bat dalmaziar filmeko protagonista Eneko Gaizka aita semeak gaur iritsi eta 1000 euroren jabe dagoeneko. Zer esan emango du dikote honek, animo! Y tiene que